Kaixo guztioi, Ibo naiz, Pilateseko monitorea, sarrobekoa, eta horren konten ingo ditugu luzaketa batzuk, goiko atalekoak. Zeko gara goitikan eta poliki-poliki beraka. Esan bezala, buruak inesiko gara. Gara urbiltzen belarri bat ondoko edo urbileko sorbalera, talde bereko eskua gora burura. Aguantatzen dugu 10 segunduz, poliki-poliki dakagun aire guztia ahotikan askatuta, berba dugu aire hartu lasai, luzatzen dugu bitartean, eta guen askatzen berri ahotikan. Kasuetan buruakin kontu handiz barruraka bultzaten, da eskuakin berriz kanporaka. Denbora pasatzen askatu, mugitu barra zute burua mugitu lasai, alde batera bestera, eta gero bestalera berdina. Ze baten 15 segundukin nahikoa, baina berba zute denbora gehiagoz dago problemik, bale? Agian batzuk, luzaketa bakoitzen arabera, agian berba zute denbora gehiago edo gutxiago. Eta horrengoan, makurtu burua, eta eskua gora. Tensio pixkat, esku eta buruen artean. Bukatu lasai, askatu eskua, lasaitu burua, eta ingo zenukete beste itzuli bat, bai? Berriro luzaketa hauek errepikatuta. Gero azten gara sorbalekin. Ezkerreko eskua urrundu alde batera, zabaldu beso hori luze, eta bestea flexionatuta. Jungo gara burua begirada eskubi aldera eramaten, flexionatuta akagun besora. Kasuetan besoaz luzatzen gen, eta sorbalak, eskapula pixka luzatzen, baita pektoraren kapokaldeare, eta erengo nuke bestaldea berdina. Begirada hori, flexionatuta dagoen besoa, bestela duzuten abarituko luzaketa. Gozen nukete alde bakoitzeko bi aldiz, baina txandakatuta. Urroan triceps, gozate esku bat, abiz ezkerrekoa, kontrako eskapulara hurbiltzen. Eta beste eskua, ukondora, kasultan ezkerreko ukondora. Eta jungo gara, ukondori barrurak eramaten. Poliki, triceps. Besoaren kanpo galdean, tensio pixka nabaritu arte. Denbora pasatzean, askatu lasai, eta bestaldera berdina. Gero, eskubiko eskua, ezkerreko eskapulara hurbildu, buruan atzetikan, besoa, eta beste eskua, eskubiko ukondura. Eta gauza bera, barruraka. Amarra segunduz, gero berdina, mugimendu berdina baina, kasutan atzetikan eran berran aurretikan, deltoiza, pixka bat, sorbalare, luzatzeko. Orduan kasunetan, ezkerreko eskua, eskubiko eskapulara, eta beste eskua eskubikoa, ezkerreko ukondora. Eta jutizate bultzatzen, poliki. Tensio pixkan nabaritu arte, luzaketa bakoitzean, tensio pixkan nabaritzen ez gehiago behartu. Edo nabaritzen mazute gehiagi, joan askatzen pixka bat. Izan behar du sensazio eroso bat, luzatzen duzuten bakoitzean. Gero jarriko gara eserita, makana ez duten moduan, luze flexionatuta edo gurutzatuta oinak, eskuak elkartu bularren parean, hartu aluzuten ere guztia, eta botatzean, un besoa luzatzen, makurtzen burua, bi iribiltzen bizkarra. Arna sartzerakoan berriz, hurbildu eskua bularrera, altxaburua kontu handiz, eta poliki jun zuzentzen bizkarra. Bi aldiz errepikatuko zenuketen. Gero bestela, egin izan zuta ere, eskuak atzean eukita. Asean asaiturik, flexionatuta, torren lasai, botatzean makurtu pixka burua. Artera, altxa pixkate eskuak eta luzatu besoak. Makurtu barba zute gehiago burua, makurtu eskuak. Zapaira hurbildu eta baina ez da derrigorrezkoa. Kasunetan, jutentzate besoak, barrero sorbalak, eskapula pixka bat luzatzen. Ingo zenukete bi aldiz, poliki, eta hurren aldian, esku bat,
lurrean apoietuta, bestea luze. Hartu luzeten aire guztia, eta botatzean, gozate, akatsu honetan eskubikoa, ezkerralera eramaten da. Beste besoa, ezkerrekoa, flexionatu lasai, saitzaldea pixka gehiago luzatzeko. Kontu zorbalekin, belarrera gehiago hurbilu gabe. Arran sartzerakoan berriz, zuzentzen bizkarra, lasaitzen eskubiko eskua jaisten, eta bestaldera berdina. Eskua hasieran katsu eta ezkerrekoa sorbalen parean, eta gotezate, kontrako aldera eramaten. Muzieten txandakatzen, bi aldiz alde bakoitzeko. Eta ingo beste bat azkeneko izango dela, kartuaren ariketa, eskua sorbaren parean, belaunak gerrien parean, oinak apoiatu lurrean, lasai, eta arnaz botatzen, sartu buru barruaka, biribilu bizkarra, ateratzen gabe lurri gabe. Mantendu besoa luze, edo saiatu flexionatzen ariketa gutxien, arnaz sartu behar zuten berriz, atera ipurdi kanporaka, luzatu bizkarra baita burua telekoa, burua pixkat antxatzerkin nahikoa, eta batean mugitu gabe, poliki. Eta honekin bukatuko nuke, goiko atalen luzaketekin. Eskerrik asko.